Emakume eta kirola izango ditugu gaurkoan aztergai. Emakumeak geroz eta gehiago eritzen dira kirolean. Gaurkoan emakumeek kirola egiteko dituzten ezaugarriak aztertuko ditugu. Kirola egiten hasteko kontuan zer izan behar duten aztertuko dugu. Horretarako emakume izateak dituen ezaugarri fisikoak kontuan hartuz. Iñaki Arratibel izango dugu bide lagun. Bueno, nik uste, astea, lehendabizi plantatu beharko genuke emakumearen kontua eta kirolean murgiltzea eta hori nolabait planteamentu soziologikoa ere bai badela. Horren du urte askotan emakumeak ematen zuen ez zuntzuela kirolegin, pixkana murgiltzen nahi da, eta nik uste lehenengo gauza plantatu behar dana da, beste persona bati esaten zaion bezala, jakin behar da zer egin duen lehenago, eta nola hasi pixkanaka. Ezin duna da, sekulan egin ez duen emakume batek, nolabait helburu oso nagusiak, helburu handia jartzea. Moldaketa bat behar da, eta orokorrean asterako inbiarko lukena da lehendabizi jakin, bai garbioki zer egin nahi duen, eta ero pixkanaka hortan sartu. Baloratu beharko litzake, eta nik askotan plantatzen dut, ziur aski, gaur egun ikusten ditugun kirol gehienak, nolabait ikuspuntu maskulinoa edo arm planteamentua daukana, ez? Kirol gehienetan oso garrantzitsua da, indarra, abiadura berarekin lotuta dagoena, nolabait baldintza batzuk, askozaz gehiago ziur aski bideratuta daudena da gizoneskoen gorpuzkera batera. Emakumeak garbi daukana da, nolabait egitura fisiko ezberdin bat. Muskuloa bat hartuko bagenu, emakume eta gizonen artean, muskulo isolatuta, bilak berdinak dira. Horre ez dago diferentziarik, sexuaren diferentziarik. Gertatzen dena da, gero korputzaren egitura ezberdina dela, horren du gantz portzentajea, eta guk planteatzen dugun esentziala deitzen dena, horren du gure organoetara eta gure barne egituretara bideratuta dona gehiago da, kalkulatzen da, hor variazioa daude, 5-7 tarteko gantza gehiago, nolabait ezurduraren egitura ezberdina da, ez da berdin baldakak, belaunak, aldortan diferentzia dago, nolabait ezberdina direlako, eta gero baita ere hortan dagoen eragin hormonala. Muskuloa naiz egituraz berdina izan, indarra oso ezberdina da. Jarduera fisikoa egiten hastea erabakitzen duen asko, korrika hasten da. Korrika egitea erabakitzen duenak kontuan izan behar dituen aspektuak azaldu dizkigu Iñaki Arratibelek. Nik uste lehenengo gauza baloratu behar dana, eta lehen esan dudan bezala oso planteamendu soziologikoa denez, seguraski ikusi beharko da noraino, nik uste datozten gazteak, umeak, nolabait gehiago sartuta daude, naiz goain digan diferentziak euki mutiletan esken artean, baina garai batean bai oso ezberdina zen zenbat kirol egin zuen, nola dagoen hor planteatzen den motrizitatea, psikomotrizitatea, eta guzti emakume eta gizoen artean, orduan asterakoan lehenengo inbiardana da ondo ikasi zer egitezean. Ematen du korritea erresa dela, baina korri egiteak bere teknika behar du, bere korri egiteko ikasketa, komatxoen artean nahi balin badeu, behar da. Orduan, lehendabizin beharko lukena da, ondo sartu jakin zer egin behar duen, begiratu beste guztie bezala ze ezberdintasuna dauden edo ze arazo ditun hortan hasteko baldin baditu, eta gero nolabait hasiera progresibo bat. Ez jarri hasieratik helburu nagusiak, eta posible da nolabait helburu nagusi batzuk egitea naiz berandu hasi. Nolabait ikusten den orokorrean ikusten diren probak, eta ikusten diren karrerak, eta ikusten lasterketak eta guzti, bai erakarri egiten dute, eta nolabait ematen du pitxin bat entrenatuta, edo nolabait azten banaiz entrenatzen, urte bete, hortan kapazitzen izango naizela. Plantatu behar dugu, eta nik uste beste saio batean komentatu genuen, prestakuntza batek bere garaia behar dula. Almen aerobikoa irabaztea, nolabait evoluzio bat behar da, nolabait garapen bat behar du gorputzak, eta horrek bere EPA behar du. Orduan, hasi nahi duen batek egin behar duena da, helburu laburrak, edo distantzian, eta korrika galdetu jatzunez, distantzian korrika laburrak izatia, ikusi hortik ondo bukatzen dan, nola di joan gorpuzkera eta gorputzaren egoera pixkanaka distantzia luzatzen goazenean, eta nolabait jakin
arazok dauden edo arazoka sortzen nahi dian. Nik uste orokorrean ez dago diferentzi gehiegirik emakume eta gizonen artean bilak nolabait zerotik hasi nahi bali badute. Kirolari dagokionean emakume eta gizonen arteko ezberdintasuna indarrak markatzen du. Muskuluaren egitura ezberdina dute emakume eta gizonek. Ezberdintasun horien xehetasunak eman dizkigu Arratibelek. Ezberdintasun nagusia, eta nik uste hor dago, konparatzen direnean emaitzak eta konparatzen direnean denborak, eta egiten diren denbora, proba batzutan dabar, nik uste diferentzi nagusia dagoela gaur egun naiz azkarkorri gizon eta emakumek, eta azkarkorritzen dute, momentu batzutan indarrak bereizten duela. Indarrak bi planteamentu ditu orokorrean indarra lantzen denean. Bat da muskuluaren hipertrofia, horrek esan edu muskulu gehiago eta indar gehiago izaten da, eta bestaldetik erresistentzian aldetik. Muskularen hipertrofia eta bai entrenamentu planifikazioak edo entrenamentu motak egiten direnean oso bideratuta daude gizonezkoen indarra planteatzen. Nik uste eta analizatzen baldin badeu literaturan zer dagoen emakumearen indarrari buruz gauz gutxi dago. Eta dagoen planteamentu asko dago hipertrofiari bilatuz. Eta hipertrofiari bilatzen da bakarrik testosterona baldin badago. Horren zadu, hormona anabolizante bat, naturala, gorputzak jariatzen duena. Hori emakumek neurri askozaz bajuan badao zehose, baina oso neurri txikian dago. Orduan, bideratzia indarra irabaztea hipertrofia bilatu nahian erru bada. Emakumeak indarra irabazi dezake, baino ez hipertrofiatuz. Neurri txiki batean hipertrofiatzen da. Bai irabazten da masa muskularra, baino ez neurri handi batean. Orduan, indarra beti irabazi behar da errepikapenari buruz. Errepikapena planteatuz, horrek esan nahi du. Indar erresistentzia ditzen diuna. Errepikapen gehiago, indar handiak edo pisu handiak erabili gabe, eta nolabait hola irabazten da. Hori da nolabait emaitzetan diferentzi nagusiak gizon eta emakumeen artean. Lehen esan dudan bezala, egitura oso maskulinoa baldin bada, eta azken finean naiz lasterketa bat izan, bukaerako esprinak, momentu gogorrenetan hori oinarritzen da gorputzaren indarrean, hanketako indarrean, eta hori bai ezberdina dela. Muskuluaren egitura eta muskularen masa ezberdina dalako gizon eta emakumeen artean. Bestela muskulo bera hartuko bagenu muskulo bat, berdinak dira. Gertatzen dena da, muskulo bat hipertrofiatzen denean, esan du, tamaina zaunditzen duenean egiten duena da, zuntza gehiago, zelula gehiago muskulo horrek. Eta orduan, esate bateko izango litzake, tiratzen egianen lokarri batetik tiratzea, edo 10 lokarritik tiratzea. Gero, 10 lokarri tiratzen balin baute, beti indar gehiago egiten dute bat baino go. Orduan, diferentzi nagusia hor dago. Ez du esan nahi, lehen esan duen bezala, ezin dela indarra irabazi, baino entrenamentuaren planteamentua erabat ezberdin izan beharko luke. Indarra horren garrantzitsua ezten kiroletan, emakume eta gizonek emaitza berdinak lortzeko aukera daukate. Kirol horiek zein diren ere aztertu dugu. Emakumeen kirolean beste kontu bat dago, eta lehen nahi betudan soziologikoan sartu beharko genuke noraino medioak eta telebistak eta interesa daukaten erakargarriagoak edo gutxiagoak direlako, baina badaude nolabait kirol batzuk non indarra garrantzitsua ez den, kirol batzuk, seguraski, indarraren komponentea askozaz osagaia askozaz txikiagoa den eta hortan berdintasun gehiago dago emaitzetan, igeriketan adibidez, edo badaude kirolak softballa bezala, nik uste hor diferentziak ez dira handiak eta nik uste dala nolabait indar horrek ez daukalako horrelako garrantzia ez. Nik uste bilatu beharko litzakela nolabait kirol batzuk askozaz hortan ez, trebezia, erresistentzia, eta gehiago bilatzen dutenak besteak baino. Gero, ipikan, non zaldi baten gainean dijoan, hortan emakume batek edo gizon batek ez daukate diferentziak nola menderatzen duten. Orduan, alde hori baztertzen dugunean, bien arteko almena berdina da. Emakumeak kirol munduan hasteko kontuan zer izan behar duen ikusi dugu gaurkoan. Azken finean, gizonezkoek bezala, aurrez zer egin duten izan behar dute kontuan. Eta kirola fisikoki alduten neurrian egin behar dute. Fisikoki, indarrak eta muskuluak ezberdinak dituzte gizon eta emakumeek. Baina kirola egiten hasteko gauza berak izan behar dituzte kontuan.
Sometimes when this place gets kinda empty. Korrika egiteko elkartzen den emakume talde bat ezagutuko dugu gaurkoan. Zizurkilen iazko urtarrilean abian jarri zen emakumeak kirol munduan sartzea helburu zuen ekimen bat. Bertan, astean behin, herriko emakumeak elkartzen ziren korrika egiteko. Taldearen arduradun edo entrenatzaile Aitziberri Barbia da. Urtebete darama ostiralero emakume talde bati kirolerako arra sartu nahian eta beraiekin korrika. Berak kontatu digu emakume talde hau kirol munduan nola hasi zen. Proposatu ziren udaletxeko kultura teknikariak. Bai beak herri nunbait azterketa bat edo intzun, kirol maila zen zebilen, kirol mailan emakume kontutu zen emakumeak ez zirala, inbesteko eskaintza ez dagoela emakumei begira, eta proposatu ziren ea zerbait egin zitekeen emakumeak kirolera, korrikara gerturatzeko. Eta hortik sortu zen pixka bat ideia hau, propaganda pixka bat edo zabaldu zen, aber zein legoken prest, zein ez legoken prest, eta ideia bazkenean hori zen, ez? Emakumeak gerturatzea kirola egitera. Baduela urtebete sortu zen, urtarrilean hasi ginen, 2014ko urtarrilean hasi ginen, eta izugarrizko boomakin hasi ginen, ez? Gaina fetxa horiek ere, ez? Urtarrilean, eta proposamen mordo bat jendeak buruan, eta bai bildu ginela 40 bat emakume lehenengo hilabete, bi hilabeteko saioetan, ez? Eta bilakaera normala zen bezala hori etzan erreala. Zizurkilen 40 emakume korrikalari agertzea bat batean, eta bere bilakaera jende kopuru aldetikan berakako bat izan genuen. Normala zen bezala, ze jendeak batzuk kontrolatu ziren korrika egitea gustatzen zitzaioela gustoko zuela, eta beste batzuk ez zutela gustoko, ez? Baina behintzat denai aukera jarri zitzaien probatzeko. Eta gustoko dutenak hemen biltze gara ostiralero handikan. Izugarria izan zen, kontuatu ni pentsatzen nuen, jende gehientxuna, 30-40 inguru hortan hiliko zala, edo hortik gora, ez? Eta bai gerturatu zala jende gaztea, kuadrilan, 16-17, 18, eta esate izut hasi hortxe 15 bat urtetik, eta 50-55 urtera arteko jendea. Ez du inorrek saiakerarik egin, ez dakit, eta ez dut uste saiakerarik egingo lukenik. Denon artean erabaki beharko genuke, gizonezko bateek ireki edo ez. Azkenean hau, talde hau da, korrikara animatzeko, laguntzeko, bakarrik ausartzen hori, bakarrik beldurra duen hori, animatzeko leku bada, ez? Eta gizonezko bat egoera hartan egongo balitz, erabaki beharko genuke. Zizurkilgo korrikalari talde hau astean behin elkartzen da, ostiral arratsaldetan. Beroketa ariketen ondoren, korrika saioa egiten dute. Kirola egin nahiak elkartzen ditu emakume hauek, baina kirola baina zerbait gehiago ere egiten dute entrenamendu saioetan. Ostiraletan juntatzea, hemen 6:30 otaino eskolan juntatzea, eta normale lehenengo beroketa saio baten ondoren korrika iteatatzea asteasuko bidegorria. Bakoitza bere ritmoa eramaten du, talde txikiak sortzen dira, bakoitza badaki zer ritmotan dagokion ondo, zer ritmotan ez, edo gaur lasaiago nahi dut eta mantxoago jongo naiz beste talde baten. Talde txak sortzen dira, asteasuko buelta egiten dugu, hortxe 7 bat kilometro edo, eta azkeneko estiramentuak itxeko berriro ere beste ordu laurdentxo bat hemen gimnasioan biltze gara bukatzeko gure saioakin. Eguraldi petralagoa da honean eta kanpora ausartzez baldin bagea, gimnasioko saioak eta frontoian barrun azkartasunezko ariketa batzuk eta indar ariketa batzuk lantzen ditugu korrika saioari ordezkatuz edo. Asteko ondo dago astean behin, eta gauden talde honekin astean 2 edo 3 saio gustora egingo nituzke, egia esan, ze asko mejoratu dute eta errez da biltzaia, ez? Asuntoa ordutegiak eta denborak eta denok elkarrekin juntatzeko ezintasun hori da. Gero nik animatzea ditut, animatu nahi izate ditut behintzat, beraien kaxa libre daudenean, binaka irunaka besteik ezpada ere juntatu eta juteko, ez? Eta tarteka, atzo bakarrik junitzen eta izaten dira notiziakola, baina ezintasun hori da, ez? Taldean bildu ezina ordutegi berdinak kointziditzeko. Gazte batzuk Tolosako atletismo taldetikan urruti dauke eta utzi dute eta hemen hasi dira. Inoiz kirolain ez duen jendea eta urtebetean San Silvestrea korritza egitsi direnak eta beste batzuk beti korrika ibiltzen direnak, iskuso punta-puntako markak lortzen ari direnak hemengo herri lasterketetan, baino gustora sentitzen direnak emakume talde honetan korrika, besterik gabe disfrutatuz. Lehenengo entrenamenduetan oso mantxo hasi ginen batzuk, hasi beharra izan genuen, ez ginen gai igual 10 minutu korrika segido iteko,
10 minutu korri, 5 oinez, beste pixkat korri, bueno, zan pixka bat artekatuz aurreneko sarrera hori emateko, ez? Eta gaur da eguna 7 kilometro segido korrika egiten ditugunak. Azkenean bizitza da rumbo bat eramateko edo, ez? Ohitura batzuk garatu eta azkenean ostirala nik uste ikusita juntatze gehan emakume taldea garela gehientxonok, ama, umeekin, astenetik ostegunea ibili ondoren, ostiraleko 6:30, 7:30 ordu betotxe hau guretzako hartzeko, bestelako preokupazio hori gabe eta ondo pasatzeko ordu betotxe bat dugu. Inorrek ez du denborataz hitz egiten, inoiz ez dugu ordulari bat eraman, ez dakigu ze denboratan ibiltze garen korrika, kilometro zenbatean egiten dugun arrastorik ere. Eta hoixe da nik uste daukagun honena, ez? Inkluso herri lasterketetan parte hartzera ere gehientsuena ez da animatzen, badaude bat edo beste animatzen dena, baina ez da helburua, esan bezala helburua beste bada, ordu bete guretzako hartu, ondo pasa, ohitura batzuk hartu eta listo. Ez da beharrezkoa. Noski ez dela beharrezkoa, bai zaila da, pixka bat elite jendea honei ulertzarazten hori, Ze batzuk entrenatzen dute hori markako betzeko, entrenamentuak bezala eta serio, justu kontrakoa izango litzateke hau. Inongo markarik ez dugu lortu nahi, lasterketa bat ez dugu bukatu nahi, ez dugu helburu bat. Aitziberri Barbiak mimo handiarekin prestatzen ditu entrenamendu saioak. Talde honen helburua ez da proba jakin batean marka bat egitea. Kirola eginez ongi pasa nahi dute emakume hauek, eta lortzen dute. Aitziberrek entrenatzailearen ardura izan arren, ia jolas modura prestatzen ditu asteroko saioak. Prestakuntza esan bezala, ez danez ez inongo prestakuntza teknikoa, ez danez helburua markak lortzea, prestaketa hau itxea, ez naiz prestatzaile hitz horrek, ez besterik gabe. Korrika itea gustatzen zaiz, salsera naiz, eta jende gehientsuena ezaguna nuenez edo ezaguna garen ez hemen zizurkilen, ahoz zabaldu eta oso gustora hasi ginen, baina bestelako bueltarik eman gabe, ez duen prestatzaile paperean ez nintzen sartu eta inondik inora izugarrizko ilusio egin ziren, nirekin kontatu zuela jakin nuenean, eta nire hasi nintzen bueltak ematen, nola antolatu, nola ordutegiak bat eta beste, eta esatea izut ilusioa zartu nuen. Normalean, ostirala txaldeko entrenamentuak esan bezala hain dira errexak ez, estiramentu batzuk, korrika saio batin. Azkenean egunean bertan da hemen lan aitea tokatzen zaitena ez, jende animatu, batzutan batzu patxalago datoz, beste batzu bizkorrago, pixka bat eguneko lan hori da. Gero saiatzen naizena da, eguraldi petrala dagoenean, orduan bai klasea prestatzen, barruko ariketa batzu, gimnasioko ariketak, indar ariketak, baina hori egile esan errexa da, bertan gabiltzan ontzako ez da lan handia hori prestatzea. Eta badakite badaudela batzuk, niaz hasi zianak eta aurten badabiltzanako rasi ez hasi, esango nieke hoxe taldea hemen daola, irekia daola, bakoitzak bere ritmo hartu zakela eta ordu laurden iten dunak ordu laurden eta 10 minutu iten ditunak 10 minutu gure laguntza izango dula eta ateak zabali daudela, eta animatzeko. Zapatilak eta gogoa, besterik ez. Korrika aritzen diren emakume hauen artean, adin ezberdinetako kirolariak elkartzen dira. Batzuk aurrez beste kirol batzuetan ibiliak, besteak kirol munduan hasi berriak. Denek dute tokia korrikalari talde honetan. Kirol mundura bide ezberdinetatik iritsi arren, elkarren artean duten giro honak motibatzen ditu korrika egiteko. Gu genekin ateazanen taldea genekin pixka eta hasi zan, eider hasi zan lehenengo. Kuadriak eta eider hasi zan hona etortzen da geho esatezugun animatzeko taula eta beste bilagune bai etorri ginen hortikan aurrea eta hola xe ezagit. Ni azkenean nera makina zen izan eta Aitziber nolan gure partiko irakastean beharko izan zigun animatzeko. Zardun animaten ginen eta guain ostiralero etortzera. Ez dakik guztu etortzea. Baina denboa libreak hau eta bitazkeo zeiteko eta gustatzea gu da orduan. Eta gehorez eta jun bazula ritmo baten nahizun ritmo jutezea eta ez dakit libreak azu. Ni geriketan ibiltzen izan, 7 urte ibil izan naiz eta... Ni ibiltzen izan leheno atletismoan Tolosan eta aurten ez, Zizurkigo festetan utzi nun. Azkenen, hobekuntza asko ikusi dut, lehen urtean hasi ginen, udara eta gehon, nik udara naiz eta amak ikuten nintzen korritea eta asko. Alare,
nire bidetik handa juten itzan pixka korritea. Wake up. We've both been sound asleep. Wake up, little Susie, and weep. The movie's over. Ikusi nuen hemen zonaldeko aldizkarin, ateazala deialdi bat, korrika ite animatzen zian emakumeek, etortzeko. Eta hemen beste lagun batekin, hemen da bilena baita behakin hitzein nuen, eta behak idea hona irutu zitzaion, da elkarra animatu ginen, da ni behin ez neon nintzen korrika ibili, eta animatu ingenian hola etortzea. Hombre, ibili eta mendia jun, eta hola, beti gustatzen mendia jutea eta pasiatzea, eta baino ez hola asteroko jarraipen batekin daula, inoiz ez naiz korrika ibilire bai, eta tarteka igeri, eta hola gauza desberdinak, baino korrika sekula ibili gabean izan. Hombre, notatzet alde batetik, leheno, igual buelta txiki pare bat hemen auzoan emate genituen, da gainitzen igual jarraian korri iteko, igual kilometro bat, o gehienez kilometro pare bat hola, eta hon astea zuti buelta, 7 kilometro iteite bila korrika. Eta orduan, inoiz korrika ibili gabe, oain senditzea gai naizela igual astea baino junda buelta korrika iteko, diferentzio notatzet, oain ja gehiago aguantatzetela korriten dare bai, ez? Eta gero baita notatzet, igual agilidade gehiago, ibiltzeak ondare bai, azten behin ite dut, ez da asko. Berez hemen denok taldea biltzen gea ostiraletan, baina gero baita, nola daun baita oso maila desberdinetako jendea, batzuk korrika gehiago ibiliak dira, ohitura handia daukate, eta orduan bestek inoiz ibili ez geana, tarteka baita ere gure arten gelditzea, igual igande goiz baten, hola aztea zuti buelta emateko, baina ez beti, ez astero. Ondo pasatzet, hona etortzen aizenen, baita talden gaude, borromak eta ibiltzeiteu gure arten, gero bakoitza bere ritmo niteu korrika, ez da presioik azkarrago iteunan atzetik juteko, bakoitzak lasai geure ritmo nite deu, eta hori beste behin azten guztua juten ez, baina tarte hartze baldin bat, baina ez daukat arrorire bai asko korrika iteko edo. Hombre, aurten justo San Silvestreko korrika saion taldean esan zen, bagoazen taldean denok ateatzea taula, eta taldean animatu zen, da orduan taldean atera ginen. Baina ni beste laneu bakarrik, propio nitzi segurazki nintzen aterako. Nik uste alde batetik giroa, eta gero baita ere, politia da, eta ikustezu baita gorputzantzakore bai mesedegarri dela, ez? Eta askotan ez dut tarte asko hartzen kirola egiteko, geure buruantzako, ez? Orduan tarte bat eukitzea, denbora nahiko motxean, ordu bete baten, korrika egin da, gero bukatuta gero ondo sentitzen zeare bai, eta hola, hori da, ez? Gakoan ikuste giroa, taldeko giroa, ondo pasatze deu, baita guztu egite deu buelta aztea zutik, batzutan hasieran igual, segun ze giroa eta hori nilunakin da, gehiago kostatzea, ez? Astezean arte, baina guztua. Kirola, lehiaketa baino zerbait gehiago dela ikusi dugu gaurkoan. Sasoian egoteko, osasuntsu bizitzeko, edo astean ordu betez eguneroko kezka zahazteko ere balio du ariketa fisikoa egiteak. Zizurkiko emakume talde hau da horren isla. Urtebete darama korrika egiteko elkartuz, eta horrela jarraituko dute aurrerantzean ere.